Akelarre pelikula ikusi berri dut, eta dudarik gabe esan dezake zuzendari argentinar batek egindako lehen euskal filma dela. Zintak lantzen dituen gaiak sorginkeria eta inkisidoretza dira. 1609 urtean, gizonezko diren marinel guztiak itsasorantz joan dira, eta emakumeak soilik geratu dira lurrean. Inkisidorea herrira iristen denean, emakume kopuru bat salatzen dute sorginkeria dela eta. Sabat satanikoa ospatzea leporatzen dieteen, naiz eta beraiek ez dakiten hori zer den. Bertan ikus daiteke inkisidorearen portaera maltzurra eta sabatarekiko duen obsesioa. Su posición. Lucifer le sella los labios con tanta fuerza que podríamos despedajarlas lentamente y seguirían sin revelarnos los secretos del Sabbat. Inkisidoreak era askotako trikimailuak erabiltzen ditu gazteek errudun izendatu dezaten bere burua. Aurpegi askoko pertsonaia da, evoluzio interesgarria dauka eta botere handiko leku batetik hasten da. Alex Brendemul aktoreak maisuki antzesten du inkisidorea. Eta sorginen aldean, Amaia Aberasturiren interpretazioa ere aipatzekoa da. Pablo Agueroren zuzendaritza egokia da eta gainera eskukamarako film bat ematen dio pelikula honi. Ez dakiz zergatik pentsatzen dugu garai bateko kamera mugimenduak modu batean direla, 17. mendean kamerarik ez zegoenean. Zergatik egon beharko luke kamera fijo bat. Garaiko pelikula batzuek egindako klitxea da eta beste batzuek zabaldu dutena, baina horrek ez du zertan horrela izan behar. Garaiko dokumenturik ez badago daukagun bakarra azentuatzen diren klixeak dira, eta gero perpetuatu egiten ditugu. Garrantzitsua iruditu zitzaidan horrekin apurtzea. Pelikula historikoki nahiko zuzen betetzen da, naiz eta erdialdean aldaketa drastikoa daukan. Bertan da pelikula benetan interesgarri jartzen den unea eta zintaren mamia. Amaieran elementu fantastikoak ere baditu. Orokorrean, unea pasatzeko pelikula proposa eta gainera euskara zinemako pantailetan agerrarazten duena berriro ere. Eskertzekoa da, zuzendari argentinar batetik etorrita, filmaren 70% euskarazkoa izatea. Soinu banda ere euskarazkoa du. Sorginek abesten duten abesti tradizionala landuta dago eta oro har pelikula gozatzeko modukoa da. Beraz, filmeari ematen diodan puntuazioaz 6,5 izarrekoa da. Eskerrik asko horregoteatik. Izan zaitezte sorginak eta hurren arte.